kaixo, txoriene, kaixo, zigor iturrieta, kaixo Euskal Herria, ze sukarrakin ikusta ostaz edo? Grabai joan norbaite baldin baduka, ez jarri grabatzen. Patricia Viteli, más pasajaten ikusi beraz. Bueno, esko sinatzen. Orain di jan ez ditu jan. Hori da, igual ez dut errezeta dastatzen, baina bai, errestategi batetik atara dut, eta ekialde hurbilekoa da. Eta bertan, gustatzen die fruitu lehorrak, maspasak, eta maspasen ikutua berezisa da. Beraz... Oso besto zuzautzen, claro. Esan duztie, ezin bestekoa dela, maspasak bai edo bai, erabili biezila. Orduan esan dut, bitxu. Ekarri bikot. Eta dastatuko dituzu? Dastatuko dituzu. Venga, Vitali, baietz. Efeituet. Bat, zertu behar duzu? Baina, eta zer da gozoa da, zer da, testura. Osa, nik ulertzen dut gauzatzuetan testura. Neska, maspasa bazala. Bueno, Astelen veganoak atzo gaur maspasa, bueno. Kristoneko festa, hemendik, txorienetik. Se kontako terrazeti eslandoia, seguro esuzatia. Ez, bota bertxua. Tomatiak galdarreztatu ingo ditugu, eta gorde, bitartean oiaskoa salteatuta gorde, eta tipula eta berakatza erregozi. Gorrituta dauzenean, tomatiak gehitxuko ditugu. Gero oiaskoa bota, koloratzaile eta espezia batzukin, sal lapurtxo bat edo ura, da 20 minutuan kozina daukogu. Bitartean kuskusa prestatuko salda eta gurinakin, eta sardagin baten olixoa bota, maspasak salteatu eta jarraian almendra gehitxu. Hori gorde ingo, eta gero kuskusa oiaskoakin da fruitu lehorrekin zerbitzako. Beraz, aukeria egongo da, platea bukatzean, maspasak gainetik jartzia, eta, esposu nahi, aldozu baztertu. Baina nahi dauenak, hori ikutu gozua emoten dutze, da... Ni bitu, aitortu behozuk gaztakin, joaten azela, angetxon dauen taberna bat, ataratzen itxustela horako gazta taulak eta. Eta lau gazta ezberdin. Eta gazta fuertienekin, horan maspasatxo batzuk ataratzen dutzu, eta... Hor, jaten dutela, gaztakin batera. Gaztak janiten duelako maspasaren... Mototzalako ikutu bat olango gozuan, niri ez dakit gustatzen jat. Bueno, maspasa nik etxean ez daukatu itxuraik erabiltzeko, Nik inoiz honek saltzen dituzte mixak, fruitu lehorrak eta maspasak eta jate jut, eta gustatzen zaizkit. Konpota ematik bota izan diot, baina enaiz maspasak erosten dituen oitakoa. Etortzen badi, ez diot inungo gustatzen zaizkit. Nahikan, ez tozura ikan. Baina beste hainbat gauza moduan, nahi dut esan, gustatzen zaizkidan beste gauza pila, baina ez daukatu itxuraik. Nahi dut esan, errezetetan, konpota bati botako nioke, eta baki beste hainbat errezetetan, eta holako herrialde arabiarretara eta juten bagara hainbat errezetetan erabiltzen dela, baina holakoak ez ditu dan ez egin, ni hortan oso klasikoa naiz, oso etxekoak, betikoak egiten ditut, esan dagoa, gabonetan, gure etxean, konpotan ni bezala gabonetan espada ez dut egiten, eta gabonetan egiten dut, botaten diot, eta gehiago ez dut erabiltzen nik, maspasei. Nik isa esan etxean ez daukotela, nire amai gustatangako entzaladai eta botatzea, baina nik etxean ez daukoto itxura. Hementxe, inditut, gurutze bat eman dutzate labanakin tomati, eta ben galderrezatu dugu, ez 30 segundu, minututxo bat, eta gehitxuko itxugu, gero urotzetan, eta izango da, errexau mosteko. Hola, nazala errexau kentzeko, eta listo. Hori zuritzeko, eta balio du, ez du bakarrik tomate antzako lan azala daukan, edo zeri galdarrezatu bat eiteak zuritzen laguntzen du. Baita abitu lehengunean, nahi nizun erakutzi, ezin izan nuen ekarri, mi arraia inbar nuela. Mi arraia inbar nituen berez asmoa zan, izokinarekin eta txirikordak egitea, eta mi arraiarekin. Mi arraiaren azala kentzea niko, kosta iten da. Kosta, gube iten diogu busteanean iten zein olako mosketa bat, gero labanarekin alde batera aputzen, eta trapu batekin azala hartu, eta holan kentzen da. Ukite mazu lapiko bat ur beroarekin hemen bezala. Lurrunetan edo? Ez. Lapiko bat urekin. Bustana sartu, eta bustana batu iten da. Zerantza azala. Orduan gero badaukazu zerekin nundik heldu. Ez duzuzetan ibili behar laban batekin altzatzen. Hori da, azkenean, jatetxetan askotan. Karo, guk mi arreiak garbitzen genituen, menua kartan geneukan, eta ez da, zemat, 10-20 ero garbitu bar genituen, orduan, bat egiteko, igual, ura ez duzu ezetan berotzen jarriko, hori, orduan, ez du merezi, hartu labanakin pixat bultzain, gainean nik uste gehieno gaur egun zuritu eta eskatuko dutela, arrandegian, baina bestela, sartu eta atera, pixat urberotan, da iten da hori, azala altzatu iten da,
eta gero ja hartzen duzu, eta beste teknika berdina. Trapu batekin heldu ez labantzeko, eta bestalderaino kendu azala. Gaina, ni arreian azala, nik ez du jan inoiz, ez dakit norbaitek jaten duen. Ni bintzat, ez dut jan. Segura ez du jan. Lehen ez dugu kontau errezeta, eta gaur ingo dugun errezeta izango da olako oiasko espeziatua, esan dugu ekialde hurbilera hurbilduko ginela, eta izango da oiaskoa. Azkenean, ekarri ditut espezia pila bat, oiaskoa joango da honekin onduta, eta gero kuskus erabili bai. Orduan izango da, saporia gauko ditxu bai, eksotikoak, horretarako oiaskoa gixatua joan bidanez gero, hemen lehenengo gabiz, gorritu bat emoten. Honek atarako ditugu platertxo batera, eta gero jarraitzuko oiasko geixau, gorritzen, eta gero hemen joango die barazkixak. Bueno, mazpasataz hasi gara mazpasa kontuekin, eta ni, histori, bitxi batzuk garritu, nik nituenak ezagutzen, mazpasak, antzak izakia, ja Kristorreko 2000 urte lehenagotik ero jaten zituen, horre oso, ez dakit, nire online burua etortzen zaizkian irudia dira Asterix eta Obelix, gusten dudanean, eta Cesar, etzanda olako leku baten, mazpasa jaten, hori bada ohikoa, baina gero, antza mazpasak, mazpasa moduan eramaten zizkieten, eta Greziak eta erromatearrek Armeniarrei da erosten zizkieten, eta, dirutruku bezala, trukeerako ere erabiltzen ziren mazpasak, eta baita kirolariei sari moduan emateko. Orduan, bazekiten ordutik, azukre desente zeukatela, ematen zutela, eta kirolarako gaur egun, jendean mendira juten danean mazpasak oso ikua da eramatea. Nik ikusi izan dut hori, Cesarren alen esan duzuna mazpasak, geixau matzak jaten. Matzak jaten, baina bazuketen baita ohitura, mazpasak jaten. Irudi hori matzak jaten, hori izan. Baina, gero, mazpasak ere, esaten zutan, kirolari ematen zieten, eta azurrukean derabiltzen zituzten. Eta, hor, berezia izan zen, matza estatu batuetan, edo Amerikara, Espainiarrek eraman zuten, hor izan zen 16. mendean, eta Kalifornia inguru hortan kontuatu ziren, matza handako oso lur onak izan ziela, eta Ameriketan badago matz mota bat, eta mazpasak egiteko hori da gehien erabiltzen dana, Thompson, Thompson mazpasak ez ditu zentzun? Mazpasekin ezagutzen dituen moskatelak, eta sultanak. Vale. Hor omen dago, varietate bat Thompson deitzen dela, eta hori da, Inglaterrako nekazari batek atara zuen nasketa bat egin da, lortu zituen matzak hasi gabe. Eta orduan hori da, estatu batuetan gaur egun ekoizten diren mazpasen 180 Thompson varietatekoa da. Horrek gabonetan emoten dienak eta. Ez, gabonetako 30 jendeak beti hartzeitzu horrek... baina mazpasa moduan. Gero ez dakit, izango dira berdina, jaten dituena mazka gabe, ez dakit Thompsona dan. Badakit, mazpasa moduan badakit, baina matz moduan ez dakit Thompsona dan gehien jaten dana. Hori ez dakit. Kontua da, asko ekoizten dira, eta batez ere munduko inguru hortan, ez? Hor estatu batuetan, eta, gehiena gaina dira hor, Kalifornian Fresnon, munduan ekoizten den jaten dituen mazpasen 150 Fresnoti dator estatu batuetatik. Eta, hori, ohikoa dira barratxo energetikoak eta egiteko. Eta egiteko garaian da horrek erabiltzen dituzte, porritx bat ibota aldigu. Kastakin lehen esan duguna. Nik olakotan hori porritxera edo holan gozo moduan jateko edo, ninaz gehiago datilena. Itxuran, berdea di bestiak gaundixauak eta gozu hauak, eta ez dakit, ideia dintza berdina da, eta saporia gehiago gustatzen gat. Beraz, dati aldera joten da. Testura aldetik berdina izango zen, ez? Hor, egia da, naiz, eta pasak izan... Haundixaua da, nez? Baina mamia, mamitxuagoa da. Askoz be. Baina, hor, mazpasen 110 ura da, orduan pasak ez dira. Ez dira dana pasak, baina testura, mazpasa, nire desan, sartu beharko zenuke eskukada bat agoan, izateko, baina bada, holan, aran pasak gehiago izango ziren, honen itxura gehiago dokatenak, datilenak, aran pasak. Kontua da, horretan abakizu, azukretan oso aberatza direla, zuntza ere badaukate, orduan, neurrian dena bezala,
Eta horrek bukaeran jarriko ditugu, hementxe, betxo, jasko, satitxo bat horaz du ingat. Bueno, hori gorritu hau. Hori da. Gorritu hau. Pasaia zu orko erretilua. Bai, hementxe. Eta hementxe, pasatuko, astu jakun hortxe, oi asko pusketatxua. Gero, oi askoa intentzinua da, horra barazkixetara eta botatzia, barazkixak behin erregozitxa dauzela. Berez, hementxe, hasiko gara holan, koiaria mugitzen, horko oi askoan arrastuakin, eta hori xoakin batera, ondo suestitzeko, gure tipula, eta jarraian ingo bai. Berakatza? Bai. Eta gero tomatiak. Tomatiak, ontxe, behitxu galdarreztatuta dausenez. Zuritu. Behitxu gurutze bakoitzan olan, laurdenetik, itxen baut tira, segitxuan, zuritzen da, eta ingo mostu, edo beste bai birrindu. Udarako. Gazta birrintzeko gaiu honekin. Udara begira ere, nik inoiz, etxean. Nik egin nuen sasoi bat tomatea zuritu eta jaten genduela etxean. Entzaladarako eta? Entzaladarako, bai. Eta galdarrezatu iten dituen. 5 segundu, osea, ezerrez bakarrik sartuta atera, eta egia esan, bueno, alde bat, agoian esan askatzen, baina bai izaken duen sasoi bat, jatetxe batean egon nintzen, non beti zuritzen genituela, eta, bueno, gaur egun azal fin-fina daukate, baina... Bueno, beste nahi izan eskero, nahi dut esan, ura irakiten, eta, 10-15 segundu sartuta atera, eta asko zerrezau zuritzen dira, orduan, truko moduan, eta balio dugula, gero entzala garrantzitsua, gero zeituan ostutzea, zelestela kozinatu ingo dugu hori, Hori da. Hementxe, berdin da putxe bat kozinatzea, ze gero ingo duguna da ona bota eta, erregostia, beraz etzan hain larrixa izan. Bidali galdera bat. Berakatza barrura, esan. Mazpasak nola uste duzu lehortzen dituztela? Ze tomatiak bezala honan jartzen dabe eguzkixetan platera hundi bada banatzea itxuste eta holan? Bai, betiko teknika hori izango zen, azketean eguzkitan jartzea, eta hori 3 teknika daude. Eguzkitan, gero ilunetan leku lehor batean, luze, eta gaur egun gehien erabiltzen dana, imaginatuko duzu moduan, basaltzen dituzte olako gela berezietan, eta izearekin, askartzen dute, kanpoan izango benuen zerbait lortzeko, baina hori, temperatura kontrolatu batean, ezetasunan guztiak kendu, eta orduan, ez dakitzen denbora, baina askartzen dute askoz gehiago. Olako, izango bazien moruan laba batzuk handixa, baina 40 gradutara edo, ontsen saltzen dituzte, horrek armairuak, hori da, olako baten, luze, ez dakit, azkenian dago, eta 10-40 gradutan, denbora luzean izatea, baina beti da, azkarrago eguzkitan, biziko bagina olako toki baten, non eguzkiak eta ize pixka beti komenigarria da, merkiagoa izango zan teknika hori, noski, hor kontrolatu inbarko zan, xomorroak ero badauden, ero hori ere bai, eta ondoa ingurua, esan dezagun, hiriburu baten inguruan ez, beti zikina poluzio bat dago, ordan aukeran, seguro, Madril, esatea zerbait olan beroa, etortzen zaitu Madril esaten dut, Madrileko balkoi batean zeitun lehortuko diela, egun batzuk beharko, baina, irango aizea ez dute ire. Hemen igual desberdina. Aukeran Pirineotan, olako, ez? Huesca aldean ero, bitu, haintzar jute mazate inguru hortan, garbi. Gero saltzen dabe, Europan, iparraldean eta aukitzen dabe, ice wine. Da, matzak, izostu itxen die, eta horren azurre pila batekin da, ardua itxen dabe. Igual, Pirineotan Huescan igual hori izango zan gehiago mazpasa, baina. Mentxe tomatia, xinmaz, birrintzen. Osondo. Tomate birrindua bebai, aldozue kutsako erabili. Eta bestela, zuk hortuan eta ontxe gortu kontuekin da gabizela. Tomate birrindu asko itxen dazu? Tomate birrindua nire osabak eta itxen da, guk ez. Guk dana jaten dugu ensalada. Zudana ensaladan? Ensaladan, bai, konservan ez dugu iten. Guk gure txekoak, anaiak bai, onar baina perakan Iruñan erosten du tomatea eta eroin iten du, baina nire osabak eta bai iten dabe, nire amak eta guk konserva moduan amak, eta ni tartean, ezerrez, anaiak pikillo piperrak ite itxo, gure anai, konservetan kontuetan da ni, enteratu nitzenean, dendetan saltzen dituztela tomate birrindua, pikillo piperrak eta saltzen dituztela enteratu nitzenean, zan, dakienari erosi, eta behar du gainera, eta bitu, duela 2 aste herrigorako
kaxak etorri ziren etxera, eta bueno, oin bertan, hortan, alde hortatik, Heltzen da tomatea pikilloak, honek zainzuriak eta hortik ja ondo ornitua nago, baina ez dago etxian, egiezan ez dago oitxurai, eta horten anaiak eta nik esan du egaluzien bar dugula. Iaz anaiak intzuen, eta hobetu alda. Bai, bakizu izaitzen da niramak urtero, egaluziakin, bueno, usaina apartekoa da, lekua biozue. Gu lekua daukagu, horretako ona, bai. Hori ona da, eta karo, eske tamaina da, bueno, usaina eta, baina niramak itxen dau berdelakin. Eta berdelak itxen ditu, bueno, lurrunetan edo egosi, eta gero olixotan sartu, eta bako kontserba batzuk itxe ditu, eta oso ona dauz. Eta azurrekin, eroken ditzen dizu? Azur barik. Ordan eran hartzen du, egaluziak zerbait jona baduka da, garbitzeko, behin egosita gero, ezurraketak etzeko oso erresa da, azalatan oso erresa, eta pototan da sartu, eta alde hortatik, haragi pila bat, eta eroste ditu, eroste ditu arrainde gixan buru barik eta tripa barik, hori garbi, gero kozina bitxe ditu lurrunetan, hortan ja, kentzeotze azala eta azurra, eta gero itxe ditu kontserba. Pila bat, ezurtxo txiki pila bat. Bueno, gaur irratian... Ezurtxon bat bai egoten bada, nik gaur dietista bat, nutrizionista bat, barkatu, entzun diot, hori gaur egun, jenteak ez, haragi juten dela, eta behi haragia erosten duela, eta olakoak, ez dute, untxia jenteak ez du erosiko, naiz eta nutrizionalki oso interesgarria den, ezur pila bat daukata, ni? Ez da, holan pentsatzen, ezur pila bat, bueno, oiazko baten antzera, egia da, oiazkoa paparran aldean eta haragi gehiago dagoela, baina untziak ere, izterran aldean ere, haragi desente dauka, eta niri aurreko iztarra iruditzen zait zoragarria da gauza bat, xamurra hemengo aldea, besuaren gainek aldea, hori, pieza hori bezalako haragi xamurrik ez dut ezautzen, ni pila gustatzen zait, eta guk etxean untxia jaten dut, eta gaur egun, jendeak ez duela erosten, ze inkomodoa da, eta jateko eta... Bastak, ni alde hortatik... Ez da izela erosi da holan guk jango gaixo. Ja, baina, eta garesti da, hola, untxia esaten tipo, eta bueno, garesti... Zerekin konparatzen duzun, Garesti eta gainera hemengoa dala, badauela euskal untxixa eta dala jasangarrixa, dala baserriko animalixa. Hori zuk esan duzuna, garbi-garbixa, haragitxurixa, behitxu egin bio, ekarriko gehiago untxixa. Bai, egia da. Nik nire txian beti saltzan edo arrozakin. Gurian laban erreta. Itxu laban erreta, ekarri biko zuzen, nik ez du sekula proba uste da. Ez du zin laban erreta? Ja, txorienako, errezeta labur moduan ekarriko zuten. Zegia esan, ez dago, moztu, gure etxean burua ere jartzen da beti, burua paiero bai, gero gaina hor gibela normalean ekartzen ditu, eta birikiak eta ekartzen ditu, horrek gero kipulakin daia erregozita egiten ditut, baina labian erreta ez da, ni baratxuri atal batzu botatzen izkiot, gero ospina gustatzen zaik gainetik botatzea, eta labera, eundalaro iberreun gara dutara, berroin minutuan, egin dagoten da, bikotea gehiago gustatzen zaik, txigortuago, lehorrago, bera salia da, baina... Eta berakatzat pila bat hartu, baina, bueno, zuritu gabe, golpia, han barruan sartu, eta oso interesgarrian elikagai bat, gu hemen aldala beti komendioak eta koipeak eta ez da izer, bueno, untxia interesgarria. Ze, oin jazten zuten nahi besten... Errezeta hau untxixakin bebai, enleike. Berdin. Hemen saltzia, eia daukagula, tomatiekin, berakatzakin eta zipula erregosixakin, sartu dugu ja, gure oi askoa eta ontxe hasiko da, ja, ekialde hurbileko saporia hartzen. Ze oinarte izan da, saltza normala, etxean baitzen duguna, batzuk botakotzi piperra, beste batzuk ardo txurixa, baina oinarrixa hori da, ez, betikoa eta nahiko tradizionala. Baina ontxe hasiko gara botatzen. Pantxe ikusiko zu. Espeziak. Berez badau espezia bat, Ras el Hanout deitzen dana, eta bertan aldozue, betezbe, Marruekos aldeko merkatutan eta aurkitzu. Eta merkatari bakoitza gainera jartzen dau bere nahasketa, ez? Batzuk jatzautze kumino gehiago, beste batzuk martorri gehiago. Orduan, nik ekarri dut alde batetik bat, egin jasatorrena, hau, Ras el Hanout apurtxo bat, baina gero ekarri dut, Ras el Hanout espezia nahasketa honek, dauzkan espeziak bebai, holan bakoitza berian. Ekarri dut jengibrea, kanela, ekarri dut piperautza, ekarri dut intxaur muskatua, eta kuminoa. Gero, kolorante apurtxo bat bai jarten zain errezetan, bazkenean kolore hori altzatzeko. Baina hori bestela, azafraiakin izango zen berez, ez? Hor, herrialde arabiarretan, nik uste merkealdera igual eiteko jartzen zen. Igual merkealdera eiteko? Bai, ze bestela, horrek kolorea bagarri ematen dira. Azafraia sartzen badiogu, azafraia eta herrialde horietan asko erabiltzen da, azafraia kolore berdina emango digu,
eta gaina bere zaporia, azafraia zerbait baldin baduka da, zaporia. Hori bai. Eta, bueno, Baina nik presioa ere. errezetako lan jarraitzeko nazela, Bai, berez? Nik, Bagozen, barrura. bai, Ras Al Hanout azkenean izango zen, Indiara jungo gainen, hango garan masala, ez? Hango garan masala edo kurria. Bai, azkenean, ez, espezia nasketa bat, eta Patrik esan dauena. Hor, saltzaile bakoitza, sukaldari bakoitzak ero, bere nasketa berezia dauka, batzuek gramo bat bera gora bera, espeziak, antzekoak gehienak, baina hor moldatu egiten da, eta, bueno, nik hori lehen esatut, sasoi batean, nik gaur egun, ja denak antzekoak iruditzen zaizkidalako, Sagardoakin gertatzen zena, lehen, sagardo gile bakoitzak, eroste duen, honen sagardoaz, zalako, bixiagoa, gaur egun, egia da, sagardo gehienak oso antzekoa direla, eta normala da moduan, eroslea nahi du beti antzeko produktu bat ero izatea, ez? Antzeko produktu bat, urtetik urtera antzeko produktu bat dauki, eta gero nik Ras Al Hanoutakin pasatzen dana, batez be, pentsetan dut, Marrakexen, azkenean da, Marruekoseko hiri turistikuena, ez? Da turista pila bat jasotzen dituna. Claro, bertako merkatuetan norek erosten dago. Bertako jendiak edo atzerritarrek, ez? Atzerritarrek azkenean joaten di. Eta orduan, igual, han aurkitze ditxusunak, badie gure gustura moldatuta. Hau da, igual ez diain pikantiak, ez hain espeziatuak. Orduan, igual ez daude desberdintasuna hunditik, dendaz denda. Ero, beraie jakingo duten nore gana joan, eta arek norkein, ero beraien gusturako erori. Eta hemen berdina, baina ez bakarri sagardoarekin. Idiazabal gaztarekin ere, hori lehiaketetan da gertatzen da, ez? Azkenean oso gazta, oso onak egiten ari da, baina ikusten dituzu, eta lehenengo zeiak ero, finalera iritsi diren 10 ordizi batean, ero esatezu, badenak oso antzekoa dira, ez? Eta detaile txikik dire, bati ero, beste ematen diotenak, lehen, irabaztearen saria, baina dana dire oso antzekoak, ez? Azkenean zuk esan dazuna, ez? Jendeak, nahi duelako beti berdina aurkitzea juten danean, erostera... Hori da. Gazta, ez? Eta nintzen, arrizgatzen ziren batzuk arrizgatzen dira indik ere, Iten dituzte gauza berezia. Eta horrela jarraitu behar du, mesedez. Bere ikutu bakoitzak. Zigor, daukau, oiaskuak, habia, honen usainaia bada desberdina, ez da? Espeziana, etorri jatzu? Ez, etorri jate, zigor, ondo esan duzu gaur. Benetan, asfaldi, esan. Zigor, etorri eta bai. Bai. Kanela dauka? Kanela dauka, bai, kanela apurtxo bat. Kanela etorri zaile lengua, holan, desente. Eta hori ingo, apurtxo bat holan, estali, eta 20 minutuan edo, kosinatzen joan gara. Bitxartean, eingo, bai, kuskusa, etxu hau goian jarriko, tobeto, txapa. Eta hemen kuskusa, bale. Ez, hemen kuskusa, eta, gure mazpazentako... Gorde duzu beretzako, oso ondo. Noski, hemen txingot kuskusa lehenengo, eta kuskusa itxeko, inbidena da, irekin. Bai? Izan bida, pixu berdina baino, izan bida, kopuru berdina. Hau da. Hau, edalotzisa... Noraino da hon, ez? Gutxi bera, volumenean. Edalotzisa bardina danez, bai. Jarriko ura, edo salda, kasu honetan, horraino. Neurri berdina. Hori da. Oso ondo. Holaxe. Eta honek, irekiten dauenean, hau segitxuan joango dela, kopurua txikisa da. Irakiten dauenean, gehitxuko zau kuskusa, eta ingo itzali. Bai, eta bere. Nik tapa oitxura duka jartzeko, bai, nik tapa ez dut jartzen, eta gero urinak inguzik gatu lan. Urina, ero oliba olioa, ero olako koipe bat komeni da hemen beltza. Apurtxo bat igual gehiago jarrikotzat, bada espada. Hemen, koipea, oiasko asalak ematen duena moduen, zenbat jenteri entzuten diot, oraindik gaur egun oiasko asala ez dala gomendagarria, eta egia da garai batean... Oiasko asala, zeba? Garai batean hor bai egon zan, hormonak eta esatezu, nire anaia arazo bat izan zuen, itietan, eta holan hasi handitzen eta oiasko asala kendu inzioten erabat. Bai, Bai. Eta hori, egia da... Beraz, nik hartzen boto oiasko asala, igual hasi ingo jato? Ez, lehen, hormonatu ikan zituztelako. Baina hori debekatu inzuten. Hor ja sentitzen dut, Europar batasunak, elikaduran, imaginatzen duen moduan, ez? Hormonatzearen kontu hori kendu inzuten. Hori, izan txirrindulari bat horri irunera etorri zala eta jantzuela olako azpizun bat eta olako positibo bat eman zuen. Hori famatu egin zan. Txirrindulari madrilea bat positibo bat eman zuen, eta izan zela jantzuela irunen erositako azpizun bat
eta hori hormonatu hemen zegoela. Berez, aitzaki bezala jarri zagoen, eta... Suposatzen. Eta holan, gustora geratu zen. Egia esan, ez dut esango izena baki nordan. Nik ez dakit izenan, oraindik gaur egun, Eurosporten da goten dan hitz egiten, eta entzuten dio pilo baten, orduan, baki nordan. Kontua hori, eta hormonan kontu hori, debekatu izala, eta garai batean esaten zen, hormonatuak egote ziala hori askoak, eta hori ja alde hortatik ez. Egia da, zuntz, koipe gehiago daukala, parkatu, honek azalak, orduan, atal, koipetxoa da, nahi badu garbi aldera joan, kako txartean azala kendu, azala erre gehiago, txigortu, koipe hori urtu ezazu, eta hori inaldozu, bai zartailean, labean, holan kurruskari usten, goikaldia, eta ni gati mesez azala eskendu. Azala da, gauzat, oso goxua, zoragarria. Eta niri kurruskari guztetan da, eta kurruskari geratzen danien horan laban, De hecho, nik zu motelian normalean kosinatzen dut oiaskua, erretzen dut honek, zu basuan kosinatzeko gai honek... Egostean, saltzen, egiten duzu, egosita? Egin, erreta? Hori, erreta biharrian, zu oso basuan, bai? Hori da, 50-60 gradutan itxen dut 6-8 orduz. Eta koipea saldari gero likidori jarri gabe, zer likoa? Ez, krokpotien ez da likidori sartu behar, bakarri tapa jarri, eta... Baina gero, botatze dutzat, 5 minutuko edo lan errealdi bat laban oso bero, eta holan... Kurruskari usteko. Kurruskari usteko, eta geratzen da, kurruskari kanpotik, eta barrutik, biguna. Hementxe, gure kuskusa, listo. Hemen txebauko be, igual hau zuz aldatu diot. Bara bil mugitzen, lehenengo naukan hemen, gero hemen turismoa iten dabil. Mariatu ez da zu, Gure oiaskua, errezetan parte da. Holan, mariatzen ibiltzea. Eta holan libri hau nau, hemen eitxeko gure... Hau nau maspasak eta. Oso ondo. Beraz, hemen jarriko ditugu. Sartagin baten, olixuakin. Bai. Eta lehenengo izango da, maspasak. Eta gero almendrak. Kontuz almendrakin segitxuan erreiten die. Frutu lehorrekin eta pasatzen da, segitxuan kolori hartzen dabe, beraz... Eta orden horrela jartzen zuen, lehenko maspasak, hanik alderantz izinko nuke ba. Honi, bota estiguna ingo da, gatza botako digu, estigu botako gatzik. Eta hor, gatzaren neurria bai ez dakit betikoa, hemen zenbat burruka, zenbat gauza kendu nahi dizkiuten. Bai, nik ez dut esaten, dena bezala neurrian, gaur egun egia da esaten dutela, gazteek eta gatzan zaporia percepzioa gu baino altu daukatela, eta esaten da, eta litxarkeria jandituztenak. Hau da, horrelako patata frigituak eta horrelako litxarkeriasko jatekoak izan bazara, horrek azpilloa daukate. Eta orduan, gure gatzan sentsazio gustua altuago izango dugu, gatzik gabe ohitu bagara, ez? Hori azukreakin bai pasatzen da, gaurko gaztiek, esan ditugu, honeken edari energetikoak edo eraten dituztenez, eta horrek azukre pila bai daukenez, eta oitxuta dauz, txokolate palmerak, baina ez okindegikua baizik, eta honek industrialak eta horrek azukretan oso oitxuta dauzenez, gero, ez dakit, amak itxen dauen bizkotxua, soso dauela, ez daukala hainbesteko zaporia da, hori esaten da, ez? Hor gatzakin egia da, dena bezala, ez? Araz, badago jendia, gatza altu daukala, tensioagatik eta ezin duela, normala moduan, horri, jetxi, kendu inbarra gatza, ez? Baina bestela nahi du esan, ondo baldin bagadu eta, beti bezala, neurrian, eta kontutan izan da, gatza, hemen azukrekin esaten duguna. Gatza ez dela, honi botatzen dioguna, baizik eta gauza asko, gatza berez ekartzen dute, eta hor Patrik esan duguna, ultraprozesatuak, hor daude, nun, horiek zaporia altzatzeko gazpillo bat izaten dituzten, horako gauzak. Eta hor, hobeto da, prozesatuetara jutea. Zeitu dira prozesatuak? Txitxirio batzuk egositakoak ezer gabe garbian nahi dut esan. Prozesatu onak. Bai, prozesatu, baina, bitu, lehen, esan dizut hori nutrizionista hau entzuten egon izena? Horrek, baita ez, prozesatuak eta ez da izan. Eta esaten zu, prozesatu txarren artean baguzi sartu den? Zein? Estia. Estia berez prozesua badago horretan, baina, karo, azukre pila baduka, baina noski, koiaraka jaten bazu, ez da ona. Estia osasuntxua da, nik hori falta izan zaio puntualizatzea, ez? Esatea, estia, eta, sartu dut artean ere, ardoa ere, prozesatua da, ez da ultraprozesatua baizik eta prozesatua da, baina neurrian hartu eskero, ez dakik horria, neurria zein izan beharko zen, baina
estiarekin, ez dakit, egunean jogur batekin, koiarakadatxo bat hartzearen, nik uste dut horrek, kalte gehi ez digu nahi. Beti izaten duguna neurrixa. Azkenean, mesedez. neurrixa, bai, kantidadean, eta bai, denboran, eta guk ontxe denbora geisha hobia dugu, oiaskoa bukatzeko, beraz, bueno, minututxo bat, eta bueltan izango gara, ez dakit kuskus alduko den, zeni kuskusan amorratuan az, baina, bueno, behintzat aukiko baputxo bat platera paintzak. Ba, ziko gara gure platera betetzen, edo zerbitzatzen, Vale. oinarrixan kuskus apurtxo bat, hementxe, ba, bueno, espasarete oso kuskusaliak, arroz apurtxo batekin, edo bestela oiaskoa saltzan, Edo patata pure bat. Edo patata pure bat. Zagatik ez, edo patata fregeitu batzuk. Hori da. Gero ingo, ba, oiasko bisatitxo, gu bigarenez. Vale. Hemen bat. Eta ia zein hartuko dugun. Eskura tortzen da, aurrenoko patre. Ban txikitsua. Politiko, bai. Gero saltza, bai. Bai. Gero hau berdintzeko aukeria bai badau. Olakoetan, kuskusa erabiltzen badu, saltzan nahi eta nahi eskoa da, ez? Azkenean, bueno, kuskusa bera bakarri jateko, bueno, jaten da, baina, bai, baina aukeran, ez, kuskusa zauta, zurgatu desan, gaina botaten digun saltza guzti hori. Hori da. Eta ja bukatzeko, auketu ingo, ingoitxugu. Bai, horre danak, Bai. Hola. Nik ez du bapes jambier. Ara, hasiko za, gure ume bezala hor, ez da ize perdia da. Ez. Zin nahi zut jan ingotela. Zolan zapore danekin, kuskusakin, saltzakin, oiaskoakin, ziur ondo eala. Hemen txe, gure oiasko espeziatua kuskusarekin. Hemen txe, sardezka eta labana. Oso no. Hartuko oiasko. Nik pixatea, hau, espikoa. Zatitxo bat. Almendrena bolan, benetan. Oso ondo dago. Bai. Inork ustez. Eta gauza beltz hori janduzuna, hori da maspasa, Patri. Eta hori da, pasak lehortuta lortzen da, matzak parkatu. Eta da, maspasa. Eta oso osasuntxua da, azukre honak, eta... Aha, oso ondo eskerrik asko, asaltzeagatik, enak isen, nahi esan. Pentsatzen tatin txikitsuak ziela. Eta ez da oso goixua, niri baitxu maspasak eskatela gustatzen, baina errezeta honetan onartzen ditu. Oso. Zuk zekarriko zuain. Nik, bueno, hor beralde hortan jarrituko du. Eta marrubi egin indako bihurrikeri bat. Ba ez, marrubiekin postrerik ez dute ingo, naiz eta, bueno, takit onartuko zen. Gazpatxo bat ingo du, marrubi gazpatxo bat ingo dugu, eta jendeako batzuk eskua botako dituzte burura eta hori, baina, bueno, nik ez da, hau, errezeta bakarra frutakin egiten dana, eta nik onartu behar dut, gaurko errezeta Abraham Garziarena dela, nik asko miresten dudan sukaldari batena, eta berezitasuna baitu, eta hauek orain kontatuko izkizuet. Irabilia gaioaren ontzian, marrubiak, tomatea, piperra, baratxuria, luzokerra, ketxupa, marrubi mermelada eta ogi mamia sartu, ospin txorrota da bota, birrintzen hasi, eta oliba olioa ere botako dugu, eta ondo birrintuta dagoenean, zerbizatuko du horrelako marrubi atal batzuekin. Barkatu, irakurri dut, entzun dut, marmelada eta ketxupa. Ketxupa ulertzen ze ospina botatzako. Tomatea botatzeiako. Bai, baina marmelada? Patri, marrubia bota behar dizkiogu. Marrubi gazpatxo bat behar du. Gozua izango da. Gozo ikutu bat izan behar du. Ez da gozoa izango. Izango du ikutu bat bai, gazi gozoa ospina ere horre izango dugu, baina bada hor berezitasuna honena. Orduan, noin ingo duguna da. Bueno, nik hauek ogi mamiak izan ditut, basarriko ogi hartu, eta uretan, beratzen, oin erdia botako diot, eta gero, bueno, ikusiko ze lodiera daukan, horren arabera, botako diot gehiago ere. Eta jongo naiz, luzokerra zuritzen da botatzen, gero tomateak ere kenduko diet txortena eta barrura, piperra bat botako diot bakarrik, eta ero marrubiak. Eta ber, bueno, gustatuko zaizu, Patri. Beraz, badukatzu, harto beltzaken inzinun paiakin, Valentziarra kontra, ontxe Andaluziarrak bai, kontra ditxuzu. Oso ondo dana nire kontra.
torri daitezela, berrapatzen nauten. Bueno, naiz eta andaluziar batzuk badauzen honein asmakuntzan eta sorkuntza honein kontra, asko be, ados dauz, eta euren eguneko menuetan eta agertzen die, horako gazpatxoak fruta eta barazki desberdinekin, ez? Eta azkenen gazpatxoa da izen generiko bat, sopa hotz batei deitzeko, ospinekin, olibakin eta gatzakin joaten dana eta gehienetan tomatiaekin. Hau da, igual frutan gazpatxo bat irakurtzen dozue, da esaten dozue, joselako arrarua. Baina bakarrik itxen dana da, tomatia kilo bat auketzen badau errezeta tradizionalak, frutakin kopuru txiki bat ordezkatu. Beste formula guztixa ez da aldatzen, eramaten dau, piperra, kasunetan, batzuk lusokerra botatzen dutzie, beste batzuk ez, batzuk berakatza, beste batzuk pitpula, hori erreztan arabera. Berakatza, erdia botako diot. Bai. Erdia, bai, nik uste dut erdiarekin. Eta gero, barruko bihotza, zuk entzatzazu? Nik, segun zetako. Horrek esaten dau, barruko berakatzan bihotzak iten dauela errepikatzia. Bai, eta zapori altzatzia, eta pikante puntu hori, alioli bat nebo zuen pixkat, alioli faltzu bat egiten nebo zuen, aliolia originala ere, kentzen badia zuen, lehundu iten da, eta gora ez du horren beste egiten, zaten dute. Betxu, niri gustatzen gat, nik proba ditxu danak. Mertxika, sandia, mangoa, gerezixa, marruixa, eta... Ni mangoa nada bakarrik ez duena probatu horre. Esan dituzunetatik? Txorienen, nagoaren txorienen. Mango gazpatxoa? Edo salmorejua igual. Mangoarekin nik uste dut ez zet. Ez badotein ekarriko terrezetia. Karo, mangoak badauka beste gorputze bat, eta orduan lodixa bageratzen da, eta ez da gine gustatzen gat. Eta gero gazpatxoa normalean, han zerbitzatzen da, salmorejua zen uste dut. Salmorejua zen? Hena irgoratzen. Han normalian batzuk errautze gozixekin eta urdai esplikuekin itxen daue, eta egaluziakin. Oso goxua. Azkenen aukera desberdinak emotia. Berak, nik asmoan eukan hau egitea, gamba batzuekin. Gero gamba batzu salteatu, eta gainean guarnizio moduan batzuk ogitxi gortu jartzen diote, gero arrautze gozia eta olakoak, eta nik gambakin inbar nuen, baina, azkenean, Horka, bituko gatzu horre daukotzen marru bidenak? Bai, berritzen jungo naiz, eta ero sartzen jungo gara, eta berritzen jungo gara, eta hortik bar ditu, kilo erdi gutxi gora era, zuk esan duzuna, tomatea gutxia bota diot, eta hori marrubiak, hemen, hasiko gara birrintzen, olako irabia, betiko eskuzko irabia gaiuarekin ere, bikanein egiten dugu hau, ez da inongo arazorik. Haukitzen basue, irabia gaiu honek indartsua dienak, eta oso potentiak, hau itzen dana da, askoz behueto emultsionatu eta gero testuria da paregabia. Nik etxean horako robot potente badaukat, eta horrekin geratzen da noran testuria, da, bikaina. Etxekoakin, betiko danok eskukoa badukazue, pazientzik gehiago behar da eta gehiago eman behar zaio. Eragi, ez da, eman bildur gabe. Edo bestela, tomatia ibe asalak endu, eta Bai, trukoak badaude. Ospina, txorrota bat. Ez bakarrik etxupa, ospina be. Bai, ospina pixka botako diot, pixka bat behar du. Zagatik ez. Eta gero, esan dakoa, marmelada, bikoia dakada. Marrui marmelada botako diozkego hemen. Bat, eta bigarrena. Eta guk, gero... Arritutan hau. Ez, baina Patrik, gero esan, zer iruditu zaizun, ero kenduko zenioken, ero emango zenioken, gu inbotatzen nahi garen... Bakizu Andaluzia dela nire begarren herria. Bai. Era ez dakite. Zuk ezi ezu esan oraindik, eta ala juten zarenean, komentatu diezu, bitu egin zuen, nire aldapenako txoro honek egin zuen egun baten, hau marrubiakin da. Gazpatxo bat, ketchupakin eta marmeladakin da esango da. Hau ez, bai, bale, oso ondo, guk ingo du, marmitakoa, ez dakit. Zerbait, izokina zeman, no? Izokinakin oso oso. Ez, hau zera boniatuakin, eta... Bai, eta arrai bat erabili beharrean, erabiliko du. Antxoak, kontserbatuak. Hori esan, kontserbako nola atunarekin eta tomatekin, bate esan zera, atun kon tomate, atun kon... Bezez. Ontxe joango daia kolori hartzen. Eta sartzen dana, sartuko da. Eta hain, pixkanaka, hau, jartu digunean, marru batzuk gehiago sartuko izkio, eta gero ondo birrindu, eta berez, badakizue, gazpatxoak hotzotza joan behar du, orduan komeni da, ordu bete, oskaiura sartzea,
Edo, izotzekin, irabailu bat egona daukotzunean, izotzak susunean. Baita, hori da. Eta horrekin, listo. Nik, onartzen dut etxean, udan egiten dugula, eta gero botella batian izaten dut, oskailuan, eta zerbait freskoa erateko, iruditzen zen. Gero mugitxun biozu. Beti. Gure txikiari, nauziai, ekiritzai horren beste guztetan, baina txikiari pila bat da, beti, kriston bigotontzia, edalontzia gaten dut, hau koiarakin da, bueno, eta egite, nola berdan, baina kriston bigotontziokin gatzen da, eta oin, tapa jarri, eta egurra. Oso, ondo. Ondo. Honi, tomate azalak eta gehitu dizkionez, gero iragazi ingo dugu, azkenean, bueno, tomatearen azalak eta behai ematen dugu da saborea, baina gero ez dugu nahi, izate horra, aguan dana, fin-fina nahi dugu. Orduan. Koiara bat, mesedez? Bai. A ver, probatuko dugu. Ea puntuan dauen, Perfecto, bai. Bai, soso dau, soso. Bueno. Ez dugu esan, gatz kopurua kontrolau izala, tentsioa, da igual zu. Bai, oso. Gatzan puntua be, zenbat eskuka botatzazu? 3, baina oso soso daulako. Oso soso dau. Patria, ni hemen, ikustatu denean norbesta zuzendari jauna batez ere. Eskua botate ditu, eta gero egia da, jaten du, eta nik onartzen dut, inoiz oso gutxitan eskua jun izan da, denoi juten zaigu moduan. Eta kontua da, ez da dagoten normalean gazia nik jartzen duan ezer. Eta gauza bada hori, soso zegoen, oso soso zegoen. Eta gure izako gauza sosua gustatzen? Niri ezai gustatzen ezer gauza sosuak. Egia da, pekatu aldera jotzen badut, gehiago dala, zaten da moduan, ez dakit olan... Bixi aldela gehiago botatzen dut, hori egia da, onartzen dut. Baina hau, oso. Eta gazpatxo zelan ikustezu gozaltzeko? Gozaltzeko? Bai, gure txian, guakamolia eta ogia tomateakin nolakoak eta gustatzen dira. Eta nik uste dut, jango zala, zeba? Bitxu, saioa bukatzeko, egin jau berba, oi asko, asadan inguruan. Bai. Egin jau berba, gatzan da kontsumoan inguruan. Bai. Eta bukatuko, adituek ze gomendatzen daben gozaltzia, edo, hobeto esan da, zer ez dauen gomendatzen gozaltzia. Hoien artean, ni batekin meine indostien, irugiarra. Ez da egunero gozaltzeko, baina, olako arrautza batzukin edo noixian behin, ez? Bai, ados zurekin. Nola, horrek zehak irugiarra nola kentzen digute, mesede? Irugiarra holan sabela utzi daukotzunean, omen da nahiko bomba. Ez daukatituraik, irugiarra jateko gozaltzeko. Niko itxura, egisa esan, ez daukatela besta. Baina honek arrautzak benediktera da, holan, igual, non baitxena noian holan gozaltzera, gustatzen jar. Eta batzutan, urdai espiko egosisa aukitzen da, eta beste batzutan irugiarra. Eta horakotan, ondo sartzen diolan arrautzakin da, ogixakin. Beste gauza bat, ez dala gomendatzen. Kafesnia. Gurina. Bai, zera. Zelan ez da gomendatu gurina? Hori ez, zer esate du, zeba? Ze gantza kontsumitzerakuan, hobeto dala oliba olio virgina kontsumitzia. Noizean behin, gurin pixka bat, marrubi marmeladarekin. Noizean behin edo, amama Juanitak, hau programia ikusten dela egunero gurina gozatzen da. Platerzako memeses, patri, baina egia da. Euske ez dakit, ni gurina, eta hori, gurin ona, aldala beti, noski. Baina niri gurina, gustatzen zait. Gurin pixka bat. Bi atalatze dut zut, lan zuk aukeratzeko. Hemen politxa geratuko dabe, bai? Bale, berdin zait. Igual txurian. Marru bixesera moztu izolan. Laukitxotan gainean botatzeko pixka bat. Bai, holan hartu. Eta hau izango da, guarnizio moduan, esan dakoa, hau komeni da, oskailuan, ordutxo bat ero ustea, eta fresko, eta ero beti, aurrena, zerbitzatu baino lehen, ondo nazi, eta gero, hor daude batzuk esatu dute, lodiagoa, finagoa, ni gorputz pixkatekin, honek, oraindik, ogi pixkat gehiago, ni botako nioke. Oraindik pixkat gehiago. Zetuzako dotoretxo hor, katilu hortan. Eta oin, hau utziko dute ben. Igual, gorputza espada ukitzen da, sopa testura ukitzen badago, gero marru bisa bota da... Bera jongo dira. Bera jongo dira. Honen, hemen... Mantentzen da batean bat. Bueno, gero kontua da, ahora sartzen ditugunean, Nikolako gauzatekin beti behar dut zerbaitik koskain. Eta... Honek, igual, postre baten itxura badauka. Eta oin,
olibolio txorrota da fin bat. Eta hemen esan dagoa, gamba batzu salteatuta ere, oso ondo geratuko ziren, baina, bueno, gure marrui gazpatxo ere, ez dago ezin. Gogoratu dezagun, ketchuparekin Eta marrubi marmeladarekin. Hori desiatzen hau probatzeko. A ber, journal naiz Andaluzia egun ematen, erestiatu utziko herrian sartzen, edo? Askako antzematen. Bada ohikoa baino gozu haua. Baina ez da nabaritzen. Azkenean marrubiak bakarrik ondo helduta badere eta ja ematen dut ikutu guzu. Puntu bat, pila bat indugu, Bai. Bueno, hau esan da. Bukatu da gure gaurko saioa. Bihar. Azkena da. Hemen izango da. Eta zuek gurekin, hori espero dugu behintzat. Bakizue. Hona etorri batera. Zan, erde.